Chismeletaren oihua. Egun sentia, gerran daude, jauari izeneko mutila agintzen duena da. 9 umeak osatzen dute taldea. Jauar, 9 umei agintzen die franko tiratzailearen gana joateko. Gerratik iritsi eta 2 ume bakarrik gelditzen dira. Goiza, Musi eta Bizek bakarrik gelditzen dira. Ondoren, Abas izeneko mutila agertzen da. Hirurak joaten dira. Eguerdia. Bizrek Aifa ezagutzen du eta maitemintzen da, baina orozten dira. Arratsaldea, Franko tiratzailearen gara joan eta hiltzen zaiatzen dira, baina ez, beraien artean gerra moduko bat sortzen da eta disparatzen hasten dira. Aurrerago, zer gertatuko da? Iluntzea, zer gertatuko ote da? Gaua, zer gertatuko ote da? Abas, Birrek, Aifa, noriko da, Musi, norbaitiko da, zer gertatuko da?